gorri hartu du Itsasoko epaiak eta abiatu dira. Hasi da Orezko txanda. Azpitik entzuten duzuena. Aran berri da Zarauztarren patroi gaztea. Bixi Zarauz, segundo bat Urdaibairi, bi Orio eta Hondarribiari, lehen 15 segundotan. Bai, Zarauztarren dudarik gabe txikitzea ateratzeko asmoakin irten eman diote batetik. Orio buruan, 2 segundora Urdaibai eta Hondarribia. Ederra doa estropada. Ikusten duzue, 140 metro falta dituzte kanpoko balitzara hurbiltzeko. Ontzi bat aurretik, Orio eta Zarautz. Gero Urdaibai eta Hondarribia 2 segundora. Maniobrak beti bezala garrantzia handia izango du. Eta ea nola moldatzen diren gero poparian. Orio buruan maniobra hasiera. Segundo bat Zarautzi. Badoa. Bost 0-2. Oriorentzat, segundo bat gehiago hartu diete epaiek Zarautzi. Bost 0-5. Garaipen hasi izan dugu lortu orain arte, baina hortxe gaude, hiru lehenengoen artean beti, eta horre honezkero baten bate uste dut eroriko dela. Ea, eskerrik asko. Bale, zuei. Badoaz Oriotarrak, lan erditan, hor da Oriotarren denbora. 9:46, baina maniobra ez da ona izan. Irekiegia. Zarautzek 9:49, 10-0 bat Hondarribi eta Urdaibairentzat. Maniobra eskasa egin dute Oriotarrek, eta Zarautz parean jarri zaio orain, maniobra ostean, eta aurren zuten bigarren posturako Urdaibai eta Zarautz lehian, Hondarribia 15-era. Bai, erabaki bortzaten dela hirugarren luze hori izaten dugu horren darrak horre erakutsi dela, eta horrengo honetan Orioko taldea horiari da erakusten. Orio 8 segundoko errentarekin maniobra egiten. 15-28. Orain arteko denborarik onena Oriotarrek. Zarautz eta Urdaibai parean 15-26. Epaiak 2 segundo gehiago hartu ditu, baina diferentzia ez da horren handia, ez da gutxiagorik ere. 15-26 Urdaibai, 15-18 Zarautz, Pedreñak 15-17 ekin diote, azken 100 metrotan dira, eta lege honez Orio izango da hemen garaile Urdaibairen aurretik, txandan hirugarren Zarautz, eta Pedreña hirugarren kokatu gaurko zailkapenean. Hor da Orio! Gaurko denborarik onena Oriotarrek, Urdaibai bigarren, 20-29, Pedreña baino 2 segundo hobeagoa, orain Zarautz, 20-25, Pedreñak baino 4 segundo gehiago, eta orain Hondarribiaren denbora, mendialdetik ekarritako mineral guztiak, meategitik ekarritako guztiak ateratzen zituzten, beste garaibatu ziren horiek. Orain Orio, hemen da zailkapenaren buruan gaur, 30 ikurrina da jokoan Zarautzen, orain artean Orio 9 aldiz irabazi du hemen bandera eta 10 hurbil dute.